Hemen dauzkagu zatikien eta zenbaki hamartarren arteko erlazioa. Ikusiko dugu, esaterako, zatikiak dauzkagunean nola adierazi alditugu hauek zenbaki hamartarren bidez. Nahiko simplea da baliokidetza egitea, bakarrik egin behar dugu zatiketa. Hau da, 39, 82 badaukat, zatiki moduan adierazita, bakarrik egin behar dut zatiketa hau. 39, zati, 82. Orduan ikusten dut, 39 txikiagoa dela, 82 baino, horrek esan nahi du batera ez dela heltzen, 0, idatzi behar dut, eta modu horretan 0 bat gehitu aldut. Jarraian, gutxi gora bera, kalkulatuko dut, 39 zati 8 izango dala 4, alduko da, 4 bider 2, 8, 8tik 10 2 unitate, eta 10 egin behar izan dudanez, orduan bat eramango dut. 4 bider 8, 32 gehi bat, 33, 33tik 39ra 6 unitate dago. Jarraituko dut, 0rekin, eta kalkulatuko dut orain, 72 zati 8 gutxi gora bera, 7 egin ahal izango dut, 7 bider 2 14, 14tik 20ra 6 unitate, eta 2 eramango dut. 8 bider 7, 56 gehi 2, 18. 18tik 82ra 4 unitate daukat. Beste 0 bat jeitsiko dut, eta 56 zati 8 gutxi gora bera 5 izango da. 5 bider 2 10, 10tik 10ra 0, eta bat eramango dut. 8 bider 5 40, gehi bat 41, 41etik 46ra 5 unitate, eta ikusten dut ondarra ez dala 0. Orduan, kasu honetan, zehatza ez denez, zatiketa, adierazi egiten dugu horrelako zeinu baten bidez, gutxi gora bera emaitza dela 0,475 idatzi aldot. Baina normalean adierazten dugu modu horretan adierazteko ez dela berdin-berdina balioa. Kasu honetan, 19 zati 18 gauza bera egingo nuke zatiketa, eta kasu honetan 19 zati 8 da bat bider 8, 8tik 9ra bat. Bat bider bat, batetik batera 0. Eta jizten dut 0, batekin. 10 zati 18 ezin denez egin, oraindik ere beste 0 bat gehitu behar dut, beraz hemen gehituko dut 0. Eta orain daukat, 10 zati bat, baina hemen 8, gutxi gora bera 5, konprobatuko dut, 5 bider 8 40, 40tik 40ra 0 eramaten dut 4, 5 bider bat 5, gehi 4 bederatzi, bederatzitik 10ra bat, eta berdin geratu zaidanez, beste 0 bat, eta berriz 100 zati 18, beste 5, baina ez da zehatza izango, eta kasu honetan adieraziko genuke gutxi gora bera, zatiki honen balio hamartarra dela 1,055. Hirugarrena, 81 zati 50. Bat egin dezaket, bat bider 0, 0, 0tik batera bat bider 5, 5, 5etik 8ra 3. Jarraitzeko zatitzen 0 bat jeitsiko dut, eta horretarako koma bat idatzi behar dut. 13 zati 5 izan daiteke gutxi gora bera 6, orduan 6 bider 0, 0, 0tik 0ra 0, eta 6 bider 5, 30, 30etik 31ra bat. Beste 0 bat jeitsiko dut, jarraituko dut zatitzen. 10 zati 5 denez 2 bider 0, 0, 0tik 0ra 0, 2 bider 5 10, 10etik 10ra 0. Eta kasu honetan ondarra 0 da. Beraz, kasu honetan bai utzi ahalko genuke berdintza, berdin simbolo hau, eta jarri aldugu zatiketa honen balio hamartarra dela berdin 1,055.
62. Zer gertatzen da alderantziz? Hau da, zenbaki hamartarrak dauzkagunean, baina zatiki moduan adierazi nahi ditugunean. Kasu honetan askoz be zehatzagoa izaten da beti emaitza. Zergatik? Posiblea dela beti idaztea daukagun zenbakia, baina hamartarrik gabe. Hau da, 9, 2, 9, eta zati egingo dugu. Bat, 0 batzuekin jarraituta. Zenbat 0 gehitu behar dut? Hemen dauzkadan hamartar zifrak beste. Kasu honetan, 2 hamartar daukadanez, 2 0 gehitu beharko dut. Zer esan nahi du? Zehatz, 909 zati 100 dala berdin 9,29. Kasu honetan ezin du gehiago simplifikatu, zergatik. 100 bakarrik zatitu aldelako 2rekin edo 5ekin. Eta goiko zenbakia ez da bikoitia, beraz 2rekin ez da zehatza, eta 5ekin be ezin dugu zatitu, ez duelako amaitzen ez 0an ez da 5ean ere. Bueno, utziko dugu horrela eta listo. Bigarren kasuan, 0,253. Idatziko ditugu dauzkagun adierazgarriak zifrak, eta zati bat jarraituta zenbat 0rekin. Esan dugu, zenbat zifra hamartar daukadan, kasu honetan 3 zifra, 3 0 gehitu behar dut. Eta gauza bera, 1000 bakarrik zatitu daiteke 2rekin edo 5ekin. Eta 253 ezin da zatitu, ez da zehatza, hobeto esan da, ez da zehatza zatiketa 2rekin edo 5ekin. Alde batetik ez da bikoitia, eta bestaldetik ez du amaitzen 5ean edo 0an. Orduan, utziko dugu dagoen moduan. Hirugarren kasuan, zer daukagu? Idatzi aldugula lehen bezala, daukagun zenbakia, baina hamartarrik gabe. Eta zati bat jarriko dugu, zenbat 0rekin jarraituta, kasu honetan, zenbat zifra daukagu hamartar? Bat. Orduan 0 bakar bat. Zer gertatzen da kasu honetan? Biak direla bikoitiak, zenbaki biak, orduan zati bi simplifikatu aldut eta zati bi. 900 da 74 zati bi da 237. Eta 10 zati bi da 5. Hau ezin du gehiago simplifikatu, eta kasu honetan orduan eukiko genuke zenbaki hau berdin zatiki hause.